Inoiz, zerbait esan nahi izan badut. Bata bestearen atzean, elkartzen ditut bi hitz. Zergatik erabaki hau, ze poetikotasun dago gorputzean. Gorputza, gorputza da. Eta likidoak, eta bizpa hiru min, eta trazu gorri bat. Zera esan nahi dut. Beste norbaitena izango da omoplato hau. Atzo baino arrotzagoak zaizkit hitzok. Ispiluan ez dago kartilagorik. Eta labaintzen zait sintaxia, beste nola bait esan nahi dut, edo ez dut esan nahi. Saiatuko naiz berriro aginkadaka bultzatu ertzok. Baina ez dauka taoan mundua zulo egiteko adina hortz. Hemendik ikusten dira umeak eta paisaiak, eta maite ditudanen beldurrak. Idaztea inoiz, besarkada izan bazen, orain labana da. Eta min eman nahi dut.